Kaixo, ongietorri jakindunera. Gorko bideoan funtzio linea den irudikapena zelan egiten den ikusiko dugu. Bideo honetan funtzio linea den irudikapena egiteko, funtzio linea den ezaugarriak hartuko ditugu kontuan. Dakizuenez, lerro zuzen bat irudikatzeko 2 puntuekin nahiko da. Bai? Eta esango didazue, bale? Eta nondik ateratzen ditugu 2 puntu horiek? Bueno, dakizuenez, n ordenatua jatorrian, n honen esan nahia zera da. Y-aren balioa isa 0 denean. Beraz, puntua izango ditzateke 0, n, bai? Y-aren balioa isa 0 denean. Beraz, hemendik atera dezakegu gure denengo puntua. Bai? Denengo puntua izango ditzateke 0, 2. Bai? Orain, nondik ateratzen dugu 2. puntua? Gogoratzen baduzue, malda kalkulatzeko formulatxo bat daukagu, bai? Eta formulatxo hori urrengoa da. Y-a azpi bi ken Y-a azpi bat, zati isa azpi bi ken isa azpi bat, bai? Guk ezagutzen dugu malda, ezagutzen dugu maldaren balioa, bai? M, malda da, isaren koefizientea, kasu honetan M, 2 da. Beraz, malda 2, bai? Eta gainera, ezagutzen dugu lehenengo puntuaren koordenatuak. Beraz, isa azpi bat eta Y azpi bat ezagutzen ditugu, bai? Beraz, esan dezakegu, bai? Egingo dugu gezitza bat. Y azpi bi ken Y azpi bat eta isa azpi bi ez dugu ezagutzen, baina isa azpi bat bai, 0. Bai? Hemendik, atera ditzakegu 2 ekuazio oso errez, ezta? Alde batetik, 2 berdin Y azpi bi ken 2, bai? Hau ebazteko, 2 pasatzen dugu beste ataldera, 2 gehi 2 berdin Y azpi bi, beraz, Y azpi bi 4 da, bai? Arrain faltatzen zaigu kalkulatzea, lehenengo koordenatua isa. Gauza bera egiten dugu. 2. ekuazio bat egiten dugu. 3 berdin isa azpi bi ken 0. Bai? Bueno, hau, ia zuzenean egin dezakegu, bai, zenbaki bat ken 0, 3 da. Pues, isa azpi bat izango da, 3. Ezta? Beraz, hemendik, lortu ditugu 2. puntu honen koordenatuak. Zein izango ditzateke 2. puntu hau? 3, 4. Bai? Dagoeneko ditugu gure 2 puntuak, beraz, egin behar dugun gauza bakarra orain da, 2 puntu hauek irudikatzea. Lehenengoa, 0, 2. Bat, 2. Bestea, 3, 4. 3, bat, 2. 3, eta gorantz, 4. Bat, 2, 3, 4. Bai, gutxi gora bera badakizue. Mosten diren puntu hori da gure, bai? Lehenengo puntua 2. puntua, orain faltatzen zaigun gauza bakarra, 2 puntu hauek idotzea da. Listo. Hau da, gure funtzioaren irudikapen grafikoa. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.